magia bete zaigu, gauza honez bete zaigu magia. Egin dugu, Haize, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, Haize Lizarbe Lodosako ikastolako zuzendaria da. Bestak beste, mugimendu asko egondalako azken egunetan, zuen inguru horretan. Hori da. Habilitasen egon zarete kutxa hauek auzolanien betetzen, zeuen inguruko produktu ez gainera? Hori da, gainera kutxa hauek beltzak egin ditugu bai. Eta hori, herrigorako ekimenarekin, ibili gara herrilan erraldoi batean. Eta, bueno, egia da izan dela kristoren giroa. Gomendagarria ere bai, ara joatea, gerturatzea herrilan horretara, ze primeran pasatu bai. Bueno, orain urte sortuta herrigora ekimena, Nafarroa hegoaldean kokatu zen, 5. kanpaina izango da orain datorrena, Natxe Eranburu, arratsaldeon. Arratsaldeon. Geuzte honak helburu on batekin? Bai, hori da, hori zen gure ilusioa, horrek jarraitzen da izaten gure ilusioa, horrek dira gure ametsa gaur egun, eta euskalgintza kokatu nahi izan dugu, lotu hobeto zan da nekazaritzarekin, ez da. Uste dugu invento interesgarria izan dela, eta benetan oraindik ibilbide luzea daukan idea eta proiektua dela herrigorarena. Ekimena urterik urtera, esango nuke, eta ausartuko nintzak esaten, honi gauzape ezagutu egin behar direlako, baina ezagutu ala, gero eta jende gehiago interesatzen dana, eta gero eta arrakasta handiago duena, esaten gabiltzena Nafarroa hegoaldean euskalgintzari laguntze horretan ikastolei lagundu, D-ereduko matrikulazio kanpainei lagundu, euskaltegiei lagundu, eta gero honekin lotuta bertako produktuak eta bertako nekazarien produktuak erabiltzen baituzu horrek ere bultzada bat emango duelako. Eman du bultzada, Haizea? Izugarria. Guretzat bultzada alde batetik ekonomikoa, hori ezin dugu ahaztu, ez? Baina ere bai, ematen digu arnasa eta indarra, ez? Batzutan asteak saiak izaten dira, ez? Eta holako, asteburu importante bat, ematen dizu holako indarra jarraitzeko aurrera, holako gure erronketan, ez? Azkenean euskalgintzan gabiltzanak herriberan, badaukagu batzuetan holako lanari eusteari beharra. Ematen digu arnasa, ematen digu indarra, behar da arnasa, behar da indarra? Lodosako ikastolako zuzendari moduan nolakoa da zuen ikastola, nortzuk doaz ikastolara, zenba jende mugitzen da, eta zergaitik tarteka behar dan arnasa hori, indarra hori aurrera egiteko, Haizea? Bueno, Lodosako ikastola, Ibaialde ikastola, ikastola txikia da, 40 ikasle inguru ditugu, 45. 0 urtetik 6. maila ditugu ikasleak, eta egia da, etortzen diela ez dira bakarrik Lodosako ikasleak, baizik eta Sartagudakoak, Errioxatarren bat ere badugu, Andosilla, San Adrian, herri gehien inguruko herri guztietatik etortzen dira ikasleak. Orduan, zer dugu, kopuru txikiak eta kilometroak euskara ikasteko. Orduan, taxiak jartzen ditugu, taxiak ordaindu behar dira, dena, azkenean ikastolak behar du indar hori eta puizkada hori. Eta, ni uste dut gurasoek ere bai, ez? Behar dutela batzuetan sinestu berriz, ez? Ondo egin dugu eta bazen aurrera honekin, ez? Gure seme-alabak euskeraz ezituko ditugu. Bertako seme-alabak, bertako umiek euskeraz ezitzeko, danok jarriko duzuelako estra bat. Zuek, bertan lanian zabiltzena, gurasoak ere aipatu dituzulako, eta umiek eurepe bai. Azkenian sekulako legin egiten duelako araurbiltzetan edozeinek euskerazko hezkuntza bat jasotzaren truke. Hori da, azkenean, bada ez duela gutxi ere bai EITB-ko programatean hitz egiten genuen zamari buruz, ez? Batzutan, baitu parte oso onak, baina zama bat ere badu, ez? Orduan, kilometroak egin behar, kuota altuak ordaindu behar, euskara ikasi ahal izateko, ez? Baina, ere bai alde positibo asko, ikastola txikia, kooperatibaren munduan ibilia, eta, gauza, ni beti guztaitu gauza denak. Danok elkar laguntzen, hori da, beste erabateko loturak sortzen direlako horrelako kasuetan, baina esaten zabiltzena beti laguntzaren baten pean, inork ez dizuelako laguntzen ezetan. Bat ditugu laguntzaile honak, herrigorako guztiak adibidez, ez? Eta gaina herrigoran jende pila dabil, ez? Kontsumitzaile, ekoizle, langile,
orduan bai, laguntzak baditugu. Bueno, herri lana, aurtengo lehuen atxi, igez apuntatuta daukat, 14.000 saski eskatu zien. Eta aurten, helburua dela, beste 14.000 saski banatzen dizen. Bueno, baina, si eskero biderkatu leke. Baina, si eskero, beste amasei edo. Bai, zer honek, proiektu honek handitzea bezain importantea, beretzat hartuta zaretzea herri lanaren praktiko, ariketa teoriko praktiko bat egitea, ez? Hau da, euskalgintza lotzea testu inguru konkretu batean, eta ganera modu jasangarri batean, konsumo arduratsuaren ildotik pausoak emanaz, eta orduan ariketa ekonomiko bat badago hemen, ekoizleen zera lana eskertzekoa da, zarekideen lana zer esanik ez, kontsumitzaileena hor olako zubi lan bat egiten ari gara, edo hori da aurtengo gure goiburua edo gure lema, ezta. Momentu honetan, euskarari puska deitzen dugun aldi honetan, edo kanpaina honetan, hori da helburua. Zenbat eta konpromiso gehiago lotu kutxa honen inguruan, orduan eta laguntza praktiko handiagoa izango da, eta herri lan hori gauzatuko da laguntza ekonomikoan euskalgintzari begira herriberako inguru horretan. Hau da, euskara zera ofiziala esten zonalde horretan. Irakurri dut, zuen zubi lanak egite horren aldian, bai herri ezberdinen arteko zubi lanak, bai herritarren artien, azkenien esaten gabiltzelako auzolana izan dela galdetu behar dizu, eta iza egon zarelako habilitasen pasadan ostegunetik atzora bitartean, domekara bitartean egon dira bertan, galdetu behar dizu zen moduzko giroa izan duzuen, baina aurten badaukazue, karpa bat bebai, ikusten gabiltz, bi kaja, bi hotzara ezberdin, baten batek, natxi, lortu nahi dauzena produktu hauek zelan jarri zuek azarremanetan, edo non emon izena, edo non hartu informazioan? Gaur egun lehenengo eta behin, online bideo hori oso zabala da, oso ezaguna da, eta oso praktikoa da, eta oso erreza. Baina gero, berren puntutan, herritan parkatu, Euskal Herri osoan zehar, eta danitara, 700 puntu dagoz, zera eskaerak egiteko, informazioa lortzeko, hau ez da kanpaina komertzial bat, guretzat, oso importantea da, honetaz jabetzea, aurtengo lema hori zubiak azken baten erakusten diguna da, joan etorriko bide bat sortzen ari garela, alde batekoak eta bestekoak elkar emonda, aurrera egin dezaten, ezta? Eta deskubridu dezaten beste amets bat, beste ilusio bat, beste bagaje importante bat. Azaroaren 14 arte, esango dugu, orduan etxen baten bat begire badau, arein ibiltzeko bai, azaroaren 14 arte eskariak egiteko aukera dagoelako, eta esaten gabiltzena, hau ez enpresa bat, hau Nafarro hegoaldeko produktuak dira, kutxetan eska ditzazkegu guk, kutxak eskuratu, eta lortutako diru hori esandakue, bestak beste bertako euskalgintzaren aldeko bertara bideratuko dela. Aizea, zen moduzko egunek izan die? Esan diate, porrotxekin umedan ape bai, geratu diela haue zabalik zoratuta. Bai, porrotx gainera, artista ezagutzen duzu porrotx. Lodosa Biana eta Tuterako ikastolako umiek egon die bai. Bai, hori da. Laugarren, bosgarren da zigarren mailakoak egon ginen, habilitasera gerturatu ginen, kooperatiba berera, irudietan agertu den kooperatiba horretara. Eta, han ibili ginen, porrotxek erakutsi zigun olio kooperatiba nola zen, abesti batzuk abestu genituen berarekin, kooperatibari buruz hitz egin genuen, elkar lanari buruz ere bai, eta kutxa beltzak xafletan etortzen dira bai, eta horiek ere umeekin egin genituen, beraiek ere horren parte sentitzeko. Eta gero ja, larun batek, ostiralean ekoizleak egon ziren, 25 ekoizleak elkartu, eta ibili ziren hizketan pixka bat euskalgintzari buruz, pixka bat ere bai produktuei buruz, rigorari buruz. Sasoiko produktuak ekoizleentzat bai, zuzendaria zara ikastolan, baina ekoizleentzat be, hau badalako helmuga bat, badator, udazkena badator, eta produktuak prest izan behar ditugu, kutsak badatozelako eta kutsak bete behar ditugulako. Eta gainera batzuek ere bai, eta bada pizgarria danontzat. Bai, izan behar ditugu, eta gainera etiketa euskeraz. Zenbatzuetan ere bai, beraientzat ere hori zaila izaten da batzuetan, baina, badaude prest, eta egon ziren oro ostiralean ere, eta gero larun batean, bai, herri lan erraldoia,
Eta herrilanen arraldoian, ez dakite da piko pertsona egongo ginen, uste dut 6.000 kutxa egin ziela, goiz batez, eta ja gero giroa paregabea erikusten duzu, hor gaude lanean, baina gero bazkaldu, afaldu, trikipoteo eta sekulako giro bat uteran. Ablitasen esan dugu, kooperatiban herriberako 25 ekoizleke parte hartzen dutelako, umientzat sekulako esperientzia izango da, hau. Ikustie, auzolanien lanien, danok alkarri laguntzen. Honelako ereduak gero eta gutxiago ikuste ditugulako, inguruen. Egia da, eta ikastolak askotan saiatzen gara horretan, berriz eta berriz sartzen, zegu kooperatibak gara, eta orduan, olako ekimena izan da kristona, beraiek erreparatzeko horri, ni ikasle batzuk egon dia ostegunean, baina larun batean ere bai, eta larun batean ikusten zutenean, hori, eta oinatiko hau zertara etorri da ona, galetzen zuten, eta etorri da gu laguntzera, eta denen artean, beira zein azkar amaitu dugun, eta bai, oso polita umentzat ere bai. Merezi dau honek danak orduen, Natxi? Merezi dau honek danak, praktika berak esaten digu, baietz. 1.600 kutxa saldu ziren orain 5 urte, pasan urtean 14.000 kutxa saldu ziren, udaberrian etorriko da, kampaina horretan, 87.000 litro olio, 210 kontserba lote, ametsak egia bihurtzen ari dira, ari gara, sareak zabaltzen ari gara, proiektu honek helduleku ugari ditu, euskalgintza, herri lana sustatzea, gure tradizioa izan dena gaurkotzea, eta orduan, uste dut, jentea oso gustura dago, eta bere ilusioak, bere ametsak egiaztatu egiten ditu halako praktiketan, ez da? Asteburuan, auzolaneko 3 fase ezberdin, ez da? Ikasleak, ekoizleak, sarekideak, herritarrak, horrek balore handia dauka, ez? Eta euskalgintzatik haratago doan, haratago proiezioa daukan historia baten aurrean gaudela, ez da? Gure txikitasunean, musean lehenengo handire jokatzen dut, gero txikira, gu alderantzea zigara, gu txikitik handira goaz, eta aniztasun hori elikatu nahirik, eta aniztasunak elikatzen gaituenaren arabera, proiektua indartzen eta handitzen eta errotzen doa. Sarritan handitzea bezain importantea da, errotzea eta sarritzea egiten ari garen hori. Bazaroaren 14 arte, ikusten dagoen baten bat, inbidiz geratu badan, sekulako inbidia ematen duelako edozek, begizen aurrien dakun edozer, zei txure, mesedez. Bai, ni gertatzen gauza bera, Zei txure, honek sekulako inbidia ematen duelako, azaroaren 14 bitartean, errigora.eus, sartu webgunean eskariak egiteko, esan dako ezazpere ungune bebai dauze 200 herritan, orduan informatuta seguru etxe onduen begongo dela aukera bat egiteko proiektu honekin, esaten gabiltzena, proiektua, errotzen dabilen proiektua, eta batez be, bertako produktuekin, hegoaldeko ikastolei laguntzeko bultzada hori. Aizea, baikorra zara. Irribarre ederra dako zulako, begipolitxek irribarre ederra, baikortasun hori behar dalako. Baikorraz, azkenean, gutxinaka bagoaz lortzen. Ni izatez dut tafaiakoa naiz eta ikusi dut tafaian ere, nola, bagoazen, aurrera, gure nahiarekin, euskara zabaltzearekin, eta... Euskalduntzen, pixkanaka, eta jende gazte gehiago etorri ala, eta gero eta gehiago euskalduntzen badira, aldaket hori izango dalako. Aiza Lizarbe, Lodosako ikastolako zuzendaria eskerrik asko. Natxi Aranburu? 20 urterik ikusten gara. Bai? Datorren urtean, gonbidapena bertotik eginda daukatzu. Datorren urtean etorriko zera batzara barrizekaz. Auzolanera etor zaitezen, eta behiratu, horrela urtetik urtera ziko gara. Hori begize. Hori begize. Bai, lanera zuteko. Entzun duzu, lana, ilusioa, jaia, jana, eta... Eta... Bainotzut baietz, danan aurrien? Notarioak horretan dago, behiratu zen bat gainera. Baietz dinotzut, danan aurrien. Exacto. Natxi, eskerrik asko. Bortxe, errigora, azaroaren 14 bitartien, baten bat gogoz, geratu badan plazer bat